Aimar, ezin izan da, taldeak bikain lan egin du, bikain izan da finishor taldearen lana, baina bigarren postua. Ez da gutxi, baina garaipen espero zenuten. Hori da, oso ideiak garbia genuen goizean, izugarri taldeak egin duen erakustaldia, karrera guztiak kontrolatu dugu guk, erasoan, Alkizagora estutu dugu eta ihesaldi handi hartu dugu, eta oso gustora sentitu nahi zegunean zehar. Pena, azkeniko era eta gero, bi esaz taldeko taldekide zegoen, bat erasotu du, itxi diot eta bestea ere erasotu du. Nik bazekiten ere ni oso azkarra nintzela, orduan ez zuten nahi nirekin espinera iristea. Eta pena bigarren postua lortzagatik, ez bigarren postua dela, taldeak lan egin duagatik ezin dio dela garaipena lortu. Momentu erabakigarri hortan beti zaiena izaten da hori, bi taldekide ditu dituzten talde horiei aurre egitea. Zu bakarrik egon da, nahiz eta beste euskaldun batzuk eta beste txerrendularen bazeuden, ia zinezkoa zen biren aurrean, gainera indarrak ja oso justu ongo ziren. Hori da, azkenean, jokaten nirei oso kontrol handia, bat erasotu di, bestea ere, politikoak ere erasotu nau. Orduan, azkenean ere esprinerako pixkat indarra gorde behar nuen, zeba gutxik ezin nuen iritsi azkeneko horrektera, eta oso pozik egindako lasterketa. Eskerrak ematen diot ekipoari, izugarria gaur egin duten erakustealdia eta horrela jarraitzea. Mila esker.